Bizi dugun krisi energetikoaren aurrean, Nafarroako lurraldean dauden hainbat mugimendu sozial, sindikatu eta bertze erakunde, elkarrekin lanean ari gara bidezko eta neurrizko energia kanpaina. Lurzoru sozial bat ziurtatzea eta sabai ekologiko batera egokitzea lelopean, kanpaina honek energiaren gaia landu nahi du ekoizpenari eta kontsumoari dagokionez. Beharrak asetzen eta erabakiak demokratikoki hartzen arreta jarriz. Zer esan nahi dugu sabai ekologikora egokitzearekin? Alde batetik erregai fosilen erabilerarekin lotutako emisioak gure gizarteetako energia iturri nagusia direnak, klima maila arriskutsuetaraino ezegonkortzen ari dira, eta eskura dagoen evidentzia zientifikoak ez du defendatzen egoerarik okerrenak saietz daitezkenik aldaketa teknologiko hutsekin eta egungo kontsumo mailak mantenduz. Bestalde, naiz eta egungo energia krisiak zerikusi handia izan faktore geopolitikoekin, egiturazko faktoreak ere badaude atzean. Horiek direla eta hurrengo urteetan dagoeneko ustiatu direlako eta horrek baliabide horien eskuragarritasun txikiagoa dakarrelako, haien erauzketa garestiagoa baita energetikoki eta ekonomikoki. Eta horrek lurzoru sozialaren auzira garamatza. Energia pobreziaren mailak gora egiten ari dira, modu kezkagarria. Gainera ikusten dugu, energia garestitzeak bizitza garestitzea dakarrela. Industrian ekoizpena gelditzeak lanpostuak arriskuan jartzen dituela eta nekazaritzako elikagaien ekoizpena arnasik gabe asfixiatuta dagoela. Azken batean, biztanleriaren zati gero eta handiago batek oinarrizko premiak asetzeko zailtasunak dituela ikusten dugu. Baina ikusten dugu halaber, lurzoru sozial hori errespetatzen ez den bitartean, enpresa energetikoek etekin errekorrak dituztela eta maila globalean, biztanleriaren 100% aberatsenak energia gehiago kontsumitzen duela biztanleriaren erdiak baino. Gure aburuz, energia oinarrizko ondasuntzat, baina mugatutzat hartzeak eskatzen du ekoizpena guztion onerako bideratzea, erabakia demokratizatzea eta desberdintasuna etetea. Horixe nahi dugu Nafarroarentzat. Eta horretarako neurriak proposatzen ditugu elikaduraren, etxebizitzaren, garraioaren eta industriaren sektoreetan. Gure manifestua la energia justa.org webgunean dago eskuragarri eta herritarrak eta erakundeak atxikimenduekin bat egitera animatzen ditugu. Aste hauetan zehar gure eskarekin lotutako prestakuntza, informazio eta errebindikazio ekintzak eginen ditugu, eztabaida mai gainean jartzeko aukera emango digutenak, joan den apirilaren 16an egin genuen bezala, jauzi ekosozialak eta Extinction Rebellionek sustatutako garraio eredu aldatzeko noaingo aireportura egin genuen bizikleta martxan bezala. Behin irakurri genuen krisi energetikoak aginetako mina bezalakoak direla, sentitzen ditugunean zerbait gaizki doala dela. Gaur egun energiak min ematen badigu zerbait gaizki doalako da. Baina auko egiten diogu analgesiko bat hartzeari eta sintomak arintzeari. Haratago joan nahi dugu eta min hori ez dezatela bertze behin klase herrikoiek pairatu.